Javier Letek kantatzen zuen, arotza zen gure aita. Armairuz eskaz ez gaude beraz, ark egin zitun 11. Orain irteten ez dago errez, Ikean garaia baita, edozein lelok balio digu, Suediarrenak baita, zeure etxea den errepublika, independientea maita. Ia 40 urte hauetan, nola eskuin zein ezker, asmatu dugun modu honenez, ukituak 1000 bazter. Gu ekin jardun ta beste asko, ez da xola asper, zertan hainbeste tipitapa top, eus domeinu eta klaster, dena konpondu bagenezaken, armairu zar bati esker. Botila erdi huts ote daukagun, edo erdia bete dan, zalantza hori errotuz doa, gure adinekoengan, ta bitartean gazten ohiturak, aldatuaz doaz egan, aukerak dira saiatzen segi, edo etxiari eman, tardo goxoa edanaz mindu, historiaren tabernan. Herritalde eta erakundeen artean zenbat lubizi, zubiren batzuk eraikitzea, premia zen eskutizi. Inork ez beza oraingo hontan, argazki soil bat ikusi, argazki bada alare jada, bere lan markota guzi, zazpisenide omen zituen, aita arotza nagusi. Ta deitu zigutenean, esan zuten azkenean, egin zazu segidila, horrelako rima pila, bata bestean atzetik, ila sortuaz utzetik, ta esan gendun bale, zergatik egin kale, hau ez dugu ensaiatu, beraz nahikoa pekatu, gertaliteke hemen, ia ze irteten den, nik aldatzen baitet dena, zerrima ura onena, ta kontatzen asita,
hau jendarte polita, ni neu ere teknikari, egina urte ugari, Vitoria Gasteizen, hiri bat eta bi izen, baina hori aintzinean, Iakoba iskinean, antxen aritzen ginean, orain jetxi nadin bera, bat bi hiru eskailera, ta estrapozurik gabe, egin nahi zoluan jabe, ta galdezka asteko, ez duzue usteko, lotsatuta nagonik, aurpegia andonik, beti izan du berea, eta galdera legea, zurekin nahi nuke hasi, lotsatu egin zerakasi, lantaldean alzeunden, jardun alduzu hemen. Bueno, berak ezetzen dio, galdetu eta arredio, lehenbiziko kalabaza, jasaten ez da erraza, ia bigarrena, parean dagoena, zu ere lantaldean, jardun zera aidean, hori ote da egia. Hemen da puztu garbia, Bersolaria bera, txalo zaparren gera, ze hitz hautatu duzu ba. nirea konplizitatea, Hori ez da neurrian sartzen, esateare hausartzen, zera ene gizona, parkatu nere broma, konplizitatea luze, izatekotan konplize, sartu ziteken tartean, ez da inoren kaltean, ta onuntza etorriz, emakumeak irriz, ikusten ditut ia, nolako izerdila, eta hemen dago miren, ez dakit gogorra ezten, aizazu atxepeta ese, hori ze izen, ze klase, zailburutzaren izena, talde ziklista batena, ematen du ia, zuk lehortu bekokila, esatekoak esan da, ia aski izan da, hau ikasi nun Kuban, ta ekartzeko dudan, egon nintzen pixkat baina, pentsatu nuen egaina, haiek egiten badute, egin genezake guke, Kuban egiten dutena, sekretutxo bat dena, itzeitxa lokalagundu, eta ez gera bimundu, horixe da errimoa, nik ritmoan arrimoa, horrelaxe helduta, ontan nago zailduta, ordu batak eta hamar, tripazorriek zemarmar, jendea dago goseak, ta ekitaldi luzeak, onik ez du egiten, denon nahi dugu irten, benga, azkar xio, besterik ez desio, benga, topera, horrein zaila ote da, ia guantzeitan naza, ez da oso erraza, benga, azkarro orain utzidanan ere gai.